Kaixo, beste bideo bat egingo dut, eta beste bi ariketa gehiago egingo ditugu. Zuek saiatu egiten, gelditu bideoa, eta gero, saiatu eta gero ikusi ebazpena, amaiera. Lehenengo ariketa da hau, ikasi hurrengo zuzenen kokapen erlatiboa eta kalkulatu haien arteko ebakidura existitzen bada. Kokapen erlatiboari buruzko ariketa da. Orduan, kokapen erlatiboa ikasteko jarri behar ditugu zuzenak orokorrean, modu orokorrean. Orduan, pasatuko dut hau orokorrera, orduan hau izango da -4x plus 3y plus bat berdin 0. 4x pasatzen dut beste aldera negatibo, 3y utziko dut dagoen moduan, eta -1 pasatzen dut positibo. Eta orain 8x minus 6y minus b izango da 0. Ese zuzenean bi hau pasatu dut beste aldera negatibo. Badakizue modu orokorrean ordena izan behar dela. Isa, i, gai askea eta berdin 0. Orduan, kokapen erlatiboa ikasteko zatitu behar ditut koefizienteak. Lehenengoa, zati lehenengoa, bigarrena, zati bigarrena, eta hirugarrena, zati hirugarrena. Lehenengoa, zati lehenengoa, bigarrena, zati bigarrena, eta hirugarrena, zati hirugarrena. Kasu honetan, dana da berdin. -0,5, -0,5 eta -0,5. Orduan, zuzenak koinzidenteak dira, eta orduan zuzena berbera da. Orduan, bi zuzen hauek, azken finean dira zuzen berbera. Eta haien artean, badaude puntu infinito koinzidenteak direlako. Orduan, ezin ditut kalkulatu haien arteko ebakidurak ze puntu infinitoak dira. Koinzidenteak dira. Bigarrenean gauza bera ordenatu behar dut modu orokorrean jartzeko. Orduan, hau izango da 3x minus 6y minus 5 berdin 0, eta hau izango da, isa ez dago, osea, 5y minus 5 berdin 0, ez dago isa. Orduan, zatitu egingo ditut koordenatuak, koefizienteak, 3 zati 0, minus 6 zati 5, minus 5 zati minus 5. Hau dana da desberdin. Orduan, kasu honetan, sekanteak dira. Sekanteak badira, kalkulatu aldut haien arteko ebakidura. Kasu honetan oso erraza da, ze bigarren ekuazioan i despejatu ahaldut. 5i izango da 5, orduan i izango da 5. I izango da 1. Eta ordezkatzen badut goian, 3x minus 6 bider 1 minus 5 izango da 0, 3x izango da 11, orduan x izango da 11 3. Orduan, ebakidura izango da, adibidez, e puntua, eta koordenatuak izango dira 11 3 eta 1. Badakizue, ebakidura eskatzen dutenean sistema ebatzi behar duzuela. Kasu honetan oso erraza izan da ebastea, ze despejatu ahal nuen i beko zuzenetik eta gero ordezkatu. Bigarren ariketa. Bigarren ariketan esaten didate a eta b vektoreak izan da, kalkulatu x, a eta b vektoreen arteko biderketa eskalarra 7 izateko. Hemen b vektorean badago koordenatu bat ez ezaguna dena. Eta eskatzen didate kalkulatzeko falta den zenbaki hori haien arteko biderketa eskalarra 7 izateko.
Vale? Bektoreen arteko biderketa eskalarra izango da bi bat bider 6x. Vale, nola egiten dut biderketa eskalarra? Lehenengoa bider lehenengoa izan behar da berdin bigarrena bider bigarrena. Osea, 12 plus x izango da lehenengoa bider lehenengoa plus bigarrena bider bigarrena izango da biderketa eskalarra. Eta esaten didate kalkulatzeko x biderketa eskalarra 7 izateko. Hau da, biderketa eskalarra, biderketa eskalarra 7 izateko berdindu egiten dut. Orduan, x izango da 7 minus 12, x izan behar da minus 5. Biderketa eskalarra 7 izateko. Orduan, beste ariketa mota bat da. Ez didat eskatzen kalkulatzeko bi bektoreen arteko biderketa eskalarra. Esaten didate kalkulatzeko parametro bat biderketa eskalarra 7 izateko. Azkenean, biderketa eskalarra egin behar dut, baina aldagai batekin, isa honekin. Egiten dut berdin-berdin eta gero berdindu. Isa despejatzeko. Vale? Bueno, beste bi ariketa gehiago egin ditugu. Jarraituko egingo dugu beste bideo batzuetan, ariketa gehiagokin, eta zuek praktikatu. Venga, eskerrik asko.